Ricardo, ¿tú tienes Alzheimer? No sé, pero me falla la cabeza, la memoria. Diotenez, berari ere huts egin zion memoriak bere bizitzaren amaieran. Diotenez, bere pelikularik gustukoena ikusten zuen behin eta berriz, lehen aldia balitz bezala. Musikal bat egin nahi izan zukeen. Bere bokazio zapuztuetako bat izan zen. Baina lortu egin zuen behin. Don Juan zuzendu zuen Antonio Mercerok, bere Gene Kelly maiteak miretsi izango zukeen harripitxi ez ezaguna. Urte bat lehenago Emmy bat erdietsi zuen. Norkeztu gogoan kabina gorri hura. Nor ez da oroitzen bere atearen geldotasunaz ixterakoan. Badira herrialde baten memorian belaunaldiz belaunaldi irauten duten irudi ikonikoak. Jose Luis López Vázquezen plano magistrala kasu. Sekula inor etzen hain urrun iritsi zinema espainiarrean. Madame Tivoli va a realizar unos experimentos que ha alcanzado los mayores éxitos en los mejores circos del mundo. Antonio Mercero Lasarten jaio zen. Donostiatik gertu dagoen herri gipuzkoar bat. La pluma que tengo en la mano, ¿de qué estilo es? ¡Estilográfica! Berak zioenez, haurtzaroko kontuak hiltzatuta geratzen dira, eta askoz geroago azaleratu eta agertu egiten dira. Crónicas de un puebloko kapitulu honetan, bere herrira udan iritsi ohi ziren txotxongilolariak oroitzen ditu. Lutoz jantzia gogoratzen zuen beti bere ama. Gerran hil baitzioten senarra, Antonio jaio eta gutxira. ¿Listos? ¡Ya! Ay, morena, y en la era ya no queda nada, ya no queda nada. Bakardadeari iskin egiteko modu bat semearekin zinemara joatea izan zen. Saio batetik bueltan, elkarrekin zetozen egun batean, eskolako lagun bati entzun zioten garrasia. Hil eginda olano, hil eginda olano. Bainatu ohi ziren horiei baian ito bere izen lagun bat zen, Olano. Ha muerto Tanquete. Estena Uraxe filmatu zuen Verano Azulen, Txanketeren heriotzan. Pensad en el Pipas, en su muerte. Alata guztiz ere, bizitzaren ikuspuntu eszeptikoago bat erakutsi zuen Mercerok turno de ofizian. Contento. Si os ve combatir de verdad a la droga. Itxaropenerako tarterik ez zuen uzten mundu marginalei eskainitako gerturatze hark. Batez ere norbera errealitatean murgildu eta gertatzen dena zohartzen denean. ¡Viva el Pipas! Felices Pascuas. Farmazia de Guardia telesailaren arrakastak aurreikuspen guztiak gainditu zituen berriz ere. Batez beste, 11 milioi eta erdi ikusentzule lortu zituen azken atalak. Hacía muchos años que no me besaba nadie. Telebistako programa batek Espainian inoiz erdietsitako zifrarik handiena. Pero mírale, el hijo puta sigue ahí. Xamurtasuna eta umorea dira Antonio Merceroren lanak ondoen definitzen dituzten ezaugarriak. Eta baita aktoreak. Abuelo. ¿Estás bien? ¿Y tú quién eres? Alzheimerrari buruz errodatutako Y tú quién eres pelikulan azken aldiz ikus ditzakegu Jose Luis López Vázquez eta Manuel Alexandre pantalla batean. Egiazki, kamera baten atzean jarri zen azken aldia izan zen, Mercerorentzat ere.
¿Qué pasa, abuelo? Que no nos han dejado actuar. Que no les han dejado. Pues ahora es el momento. Venga, vamos, abuelo. Sí, vamos. Don Juan musikaleko azken estena maitagarri honek balio beza hiruen omenaldi gisa. Jinkelik ez zuken hobeto egin izango. Batti, batti, io bel masetto, la tua voce